pilotatzaleok, hementxe gaude pilotalekuan, bigarren eguna, urtengo inizeko bigarren eguna gau, eta ja promesa mailako partidan, partidoko pilotak probatzen ari dala protagonistak, eta gure ondoan dugu Asier Arteaga, etxaldeon Asier. Iepa etxaldeon. Bueno, gaur bai jaialdi politia ikusteko aukera gau, eta hementxe lehen partiduan Xabi Apaolaza eta Ander Arroita, Mikel Aranbarri eta Endika Santesteban dazkago. Bai ez, atzo eman zion Asiera txapelketai, atzoko partidu bada oso politiak gintzian, eta bueno, gaurkoak bai hildo beretik joten dien. Alde batetik bi atzelari desberdinak, ez? Agian Santesteban botere gehiago dakana, Arroita segurtasun hori dakana. Santesteban uste lehen da bizi aldiz, jokatuko hemen antiguan, handi juvenila, eta eaz, ez eskintzen dugu. Bai ez, bakigu antigoko frontoia ezberdina dela, ez? Beste pilotalkuetatik abeatzen moldatzen den, entzuk ez izan bezala, golpe bizioa du, Anderrek baino, eta Arroita nik uste kualidade oso ona azkala pilotaleku montarako, oso pilotari segurua, eta segura eski biek alabiek lantxuko nahi gautera. Eta gero aurrean bi pilotari oso erasokor, bai Xabi Apaolaza eta bai Mikel Aranbarri. Bai, nirasoan jokatzea gustatzen pilotariak eta azkenen beraiei gustatzen eta normalen publikoari ere bai, ez? Nire bintzat pertsonalki alaxe gustatzen, pilotari ausartak, argizatzen dutenak eta ziur aski gaur bai tanto politiak eskainiko dizkidetela. Nola ikustezu partidua? Nahiko berdindua ikustezu, alde batea nola ikustezu? Bai, hasiera baten irikia, ez? Ez da erreza lehenengo partidua izan ikan, pilotaleku oso ezberdinak, pelota oso ezberdinak, ikusi beharko da, ez? Nola modatzen diran, askotan frontoi normaletia tozen pelotariak ustez, favorito jotzen ditugunak hemen era bat aldetzen dira gauzak, beraz, oso pilotaleku irik, oso partidu irik ikusten. Oantxe aurkeztuko dituzte lau pilotariak. Biharren partidua, sartuko gara pixkat ingo dugu analizia, baina nola ikustezu azkenean nun daitekeen. Pixka dezen izutena, hasierako partidu betan oso zaila da nik uste bustitzea o esatea favorito hauxe ikusten dut besteak, ez? Atzoi gertatzen gaina, ez? Julen Alberdi eta Pezetxea favoritotzat jotzen genitun denok, ez? Hori da. Azkenen izan duten bezala favoritismoak etortzen dira beste pilotaleku batetik, beste pilota mota batzukin ebilita eta hemen gauzak era bat aldatzen dira. Oantxe bertan aurkeztenak Inigo Bialaren eskutik. Gaur bigarren jardunaldia eta gaur ere bi partidu. Promesa mailan gizonezkoak eta gizonezkoak elite mailan. Eta hemen dauzkegu prest promesa mailako lau pelotariak, baina behaietaz gainera gaur arratsaldean gurekin egongo dien bi epaileak ere hemen dauzkegu. Beraz, aurkeztu ingo izkizue talde batetik aurreko epaile lanetan arituko dana, jaso ezagun txalo bero ongi batez, Ander Muruamendiara. Eta bestetik, bigarren epailea, atzeko epaile lanetan arituko dana, bera, Mikel Txoperena. Eta orain bai aurkeztuko izkizuet, gaur promesa mailan jokatuko duten lau pelotariak, alde batetik gorriz arituko dienak. Aurrelaria Hernanitik dator, Hernaniko klubekoa, 20 urte ditu, bera da Xabier Apaolaza. Bere atzelaria izango dana, gorri zaituko dana baita ere, Arrigorriagakoa da, Ataungo klubekoa, 19 urte ditu, bera da Ander Arroita. Eta aurkariak urdinez zaituko dienak,
aurrelaria Azkoitiarra, Azkoitiko Oteiza klubekoa, 19 urte ditu, bera da Mikel Aranbarri. Eta bere atzelaria, Zubietakoa, Oberena klubekoa, 18 urte ditu, bera da Endika Santesteban. Alo beroa, zorte hon pelotariei. Bueno, lau pilotarien aurkezpenak eta epailenak txapaila botako dute txoperenak. Eta lehenengo sari da, Mikel Aranbarrientzat, Zubiarentzat. Eta sakea garrantzitsua izatea frontori honetan, sakiakin. Normalean ala izatea hemen, baina atzo bai ikusi ditun, asko ez da, bueno, ontzan momentu batzutan bai, bestetan bigarren partiduan batez ere ez. Ez diala arratxa ondirik egon, baina hemen normalean eser sakia asko balia. Bai, tokatzea baino gehiago aprobetxetzea. Azkenen bosterriko hortan, arriskatzen batzu, kasi rebotea saltzen dago, saltzen baldin bade atzelariai besoa guzti zabaltzeko aukera ez ziozu ematen. Eta orduan, normalen aireako, errematerako pelota gazten da. Bai dela klabea, bosta eta bosterriko tartortan egitegote. Hasia partidua, Mikel Aranbarrik, era arretak, atzelariari utzi, Paula Zazatua jokuan, atzera hon. Atentzaio pelota, baina moldatu da, Paula Zazatua batera, Biziazpitik, Aranbarri, defensan. Zateste bat. Sartu da Paula Aranbarri, ongi. Handika. Zeratu horreita. Esteban jaso. Gautzeko tantona. Eta jokandia. Tximikolek. Gainiregi. Intentze guztiz. Garri izan Esteban. Eskatu du horreitak. Ea handika. Zizko zatu. Pola zagantxoa. Tximikolek. Golear dira. Nazi, Sant Esteban. Atzera Aranbarri. Golea zarrera. Ireki. Ea Mikel. Atzera. Sant Esteban ezkera. Paulazak atzeratu. Sant Esteban. Gol da. Bat eta huts. Lehenengo tantoa gorrientzat. Eta Mateo, adibidez, pilotanekin tanto luziak egon daitezke ez? Bai, nik uste tanto oso mugitua eta pilotatu izan da, eta pelota berdinekin jarraitzea erabaki dute. Nik uste pelota biziagoak ere ongo bidea da, taskian, baina, beruan sartzeko ez da pilotatzea. Eta hemen Xabi Paulazak endikari pilota pasa dio, baina bakigu hemen atzelariak ez zindula pilota botatu ez, eta epaiek esan diote Xabiri, sakia jarraian eratzeko. Eraman du Sant Estebanek, Paulazak atzera, endikak ezkerra. Paulazak gantxoa, ongi arreita. Sant Esteban eskubiz. Ezkerrez, ongi, endikak. Eta hain Ander Arraita botau gora eta bana. Bai, banako markagailuan, biak ere gore joandako pilotakadak. Eta, nik uste pilota hau gorriei gehiago komeni zaiela. Zer daiteke Sant Esteban pilotari luzegoa dela eta pilota bizi horrekin behin gehiago gutela, baina pilota berekin jarraitzea erabakiko. Atera du Mikelek, eskubitzarretan. Sartu da Azkoitiarra. Atzelariaren lanak. Paso du. Atzera Xabik. Eutxi Sant Esteban. Atzelariak utzi. Goleaz. Paulazak. Ireki.
bizi, eta beste bat gora. Barri botatuko. Bai, bueno, leheno esan duguna, pilota leku hau berezia da, normala baino askoz ere baxuagoa eta zabalagoa ere bai, eta badiduri, oraindik ere neurriak hartzek dituztela. Eta badirudi pilota honekin errebotea urruti daula, ez? Baina, bi bikotea pilota berdinekin jarraitzute. Bai. Egia da, 8 eta oso jantzia dela pelota, eta segurazki eskuen ere ongi zatuko zaiela, baina, bai, errebotean sartzeko, hautxe gerturatu dira, baina sartuko dute, altura ongi bidatuzke sartuko dute. Arroita, bostetik. Sant Esteban ezkerrez. Piskatireki. Beste bat ezkerrez. Zendik bentzat. Arroia eskatu. Beste bat ezkerrez. Palaz esartu. Gutxi, Sant Estebanek. Eta hor, erdibidean gehatu da pixkatan derrez. Bai. Zalantza egin du eta aurrera egin, atzera egin, eta gero ez bat ez beste. Zalantza bera horrek eraman du itxu egitea. Bina marka horrean. Eta Mikel Aranbarrik bere hirugarren saki aterako du. Atera du azpitiarrak. Anderrek eutxi. Sartu da, etxera Anderrazne. Ez du gozatu, Sant Esteban gainean da, bera jokaldia. Eutxi, Hernaniarra. Sant Esteban. Atzera. Airez. Aranbarri irutik. Xadireki. Edu zaila, baina, nolatu da. Atzera. Airez baina. Honek ireki. Holaza. Aranbarrik aukera. Zukoan duze. Sant Esteban. Biziroa. Eutxi Harrika. Holaza. Esku biziroa. Harrika. Ezketan tomizo bat. Eskatu Anderrek. Seitik. Ezkerraz. Gozatu. Nekireke. Aranbarrik. Iazpa, zeru. Urdin eman dute tantoa. Urdin erabaki dute. Bai. Urdin eman dute. Nik uste... Baina ikusiko dugu errepikapena. Errepikapena, baina... Niri buelta emateko modu berutzeit. Aranbarri mugitu egiten delako. Zabalerantz doa eta ez diguzten apalauzari pilota joten. Nire ustez buelta zen. 3-2, pilota berdina kantxan. Atzera Mikel Aranbarrek. Eman du Arroitak. Sant Esteban, gustatzeko pilota. Eman dio. Egan dika. Halaza, ezin txalanetan. Sant Esteban. Iregi Arroitak. Ea Xabi. Mikel sartu. Mikeleta. Gokaldia Mikelek. Ea Sant Esteban. Atzera. Golea Zarroitak. Ezin. Nagoarrena erdinentzat eta tanto biziak eta luzeak, ikusten egin. Bai, nahiko luzeak izaten dira. Nik uste ez dira pilotalekuaren karakteristikak erabate aprobetxatzen dira. Oso kantxe erditik ezkerreruntz denbora gehienean jokatzen dira, pilotariak ere txokan utzizten eta nahiko harro eta altu, arriskatzeko bildura balute bezala, eta hemen normalean mina, anguloak bilatzen egiten da, eta bat izan zabaleko raia. Eta baina arte egiten zait, biek ala biek guzti bilatu dutela. Ezkerrez Arroitak. Sant Esteban. Eman dio. Rode gozulotik, rode bazikoan pilotari. Ea Mikel. Golea Zarroitak. Sant Esteban. Ezin hor. Paretan jodu eta ezin izan moldatu. Erdilo harrapatu du, txoste egin du eta eramateko moduko eritu zait. Ez da hor erne bilia.
Agian pentsatzen aran barrik jungo zela pelota horta, ez? Eta azken momentun. Ba, nik uste du ez duela ikusi txoste egitera zegoela eta ez dago hartu. Apala zain sakea. Eutxi izan testoan. Erantzun bikaina. Indeki Arroita. Uste nahi ez, Arroita ezkerra horrekin nola bilatzen duen zabala, ez? Bai, erakusten dira oso pelotaria dela, lehenengo tantoan ere jada bat egin du eta bai, ezkerra oso ongi maneratzen ari da. Gole hartzen behar. Baina gireki baina. Arroita. Horri, Pablaza iruterri batera. Santesteban. Zatu, goleaz. Ezin. Ander Arroitak. Eta bain, Santestebanek eman dituen 2 pilotaka, errestotik ez, hasiak. Bai. Eta 5 eta 3, markadorean. Azkoitiarraren sakea. Horriko sakea. Eutxi Ander Arroitak. Santesteban bizi. Arroita. Zakatzera. Santestebanek, paso. Kolasa sartu. Baina. Eutxi, Mikele. Oso ona. Aire. Ireki berriro, eta tanto. Hartu duko tanto horren goz. Balantzari gabe. Garki mugitu du pilota Xabia Paolazak. Eta hor daka arriskua ez, hemen ikusten nahi geha. Bai, orain arte txokoan aritu da, egindako solditan txokoan zen saiatu da, nahiko arro eta nahiko mantxo egia esan, baina orain honetan birritan ere bikain bilatu zabaleko maeta. Piskat arna sartzen lau pilotariak. Hortxe da Paolaza. Sake hona da, hortxe du. Bila doa, goleaz. Eutxi Mikelek. Ditxi da, Ander. Gantxoa Santesteban. Atzera, lagoitza bere lekura. Santesteban. Ireki, piskat. Marran jodu ez? Bai. Hori zorte txarra. Marran jodu eta normala baina gehiago ibili da. Arantaz guztit ere, Paolazak beste tanto bikain bat, Sakea luze, gero erremateren bila. Azken bitantoak ederki jokatu ditu. Eta bosna doaz eta xerrez da, ez garbi ikusten, Nola jomugan partida? Bai, oso pilotak azoko partida da horrengoz. Eta oso irikia. Ze pilotaka joduena bain. Bikain. Eta hori eskatzen zen ez, honea zabaleruntze kartzia jokua eta bain Mateo Paolaza pixkanaka. Bai, duri entzune egin daula. Bai, gainera ezkerra izan da hori bilatu behar. Eta lan barrik ere bai, jakin da Paolaz ezkerra dela, baina gehien bat hor zabalean egingo dela uste. Atera du, Xabia Paolaza. Etxu Santesteban, Erne Arroita. Atera da paretetik. Sartu da, konfiantza hori zegan, eta hori ondo dago. Txapara joan zaio pena izan da, baina ongi sartu da, neurri honen hartu du eta ondo hartu da erabakia. Seina doaz, pilota berdinakin, jarraitzute bi bikoteak, eta aurrera darrai, partidua, Azkoitiarrak, aterako du. Herriko sakea, pixka mozioatu Anderri, airean bila, inatua, Ander Erne, Santesteban, Paolaza, atzelari lan eta man. Keinua, Estanejo, Eutxe Paolaza, Arroita atzerun, Nipaleta, zaila guzti zondoatea. Hortxe du. Mandio, golea Zarroita. Ea Mikel atzera, Eutxe Anderre. Berriz hortxera, behartik aurritzen txokoa, atzera handikak. Ongi Arroita. Santesteban eko.
Lan pelotean, bi atzelariak. Erki arrotan. Bizi, Paula Zan jogaldia, benetan. Ikaina benetan. Zazpi da 6 eta txalotu beharrekoa Arroitaren lana, ez? Nola korritu duen txokua, gero atzera berriro, eta... Bai. Txalotzekoa bigorrien lana. Horren pilota ematen zuen defenditzeko hobea zuela, baina ezkerparetan gora egin du eta zen ongi aprobetxetu den, goitik bera zabaltzeko. Zazpi da 6, hotxe da Paula Za. Santesteban eki eraman. Pelota erra du Arroitak, gainera etorri. Indika ezkerrez. Arroitak. Berriz ere ezkerrez. Paulazak atzera. Altura bilatuz. Eskuien. Pelotean jarraitu dute idatzelaria. Hain gozatu du. Goleaz. Aran barrek. Atzera berriak. Goleaz. Paso. Paulaza jokaldia berriro. Eta arriskutsu dago. Hernanero. 8 eta 6. Bai, iruditu zait behar baina lehenago bota duela bere gorputza lurrera, Mikelek. Hortxe ikusten ere. Azkartzu egi botaten. Horrego ematezu Iñaku bat txokoa itia Bai, fundala. nik uste berak espero zuela txokoago aterako iztera, baina azkenean uste nire errezako litxi. Xabierra Paula zen zaldea. Zantestebanek eraman. Paula zabera zabera. Azera. Ekuarekin. Ireki. Eta haze. Bikaina. Tanto. Hau bai. Partidoko tantua, Bai, nik uste zorte apurtxo bat erekin agian, baina bikaina. Irekitzea junda, ez? Baina Bai. Nik uste bai ez. Ez dago beto, bilatzerik. Zazpi eta 8, sake duzea. Hortxe du. Paula zesartu da. Aran barri. Arroita botez. Berriz ere atzera, Oainairez. Eraman. Santesteban gozatzeko pilota. Bai eman ere. Goleaz. Ingele bizi. Ipareta, asko ateako da hori. Berriro zabaldu, Oain Mitelek aukera. Hortxe du, iritsiko da. Eutx, Arroitak. Eta hortara, Bikaina. Tanto politxe hau ere. Aldirudi aurrilaria berotu direla, hasi dira angulako auto bilatzen. Hortxe guztien egin errepikapena. Eta hor bien tartera ez, Aran barri botatekoa. Eta bai, behatu dira, bai, errimo hau egia esan. Handia zan. Eta hemen lau pilotariak oso gaztea dira, baina zuk azkenen Arroitakin jokatu azea, ez? Jokatu izan duzu partidu isente. Bai, joan den urteko Gipuzkoako txapelketa, jokatu den elkarrekin. Bai. Bueno, Asier, 8 esaten genuen uste bost zijoazenian ez genuela ezer garbi ikusten, da baina eseri dira 8-8ekin, da ez dugu, ez da ere, ez? Esan duguna, oso partidu iriki Asier bentsat horrela ikusten genuen, eta horren gotzentzat araxela jarraitzen du partiduak. Pentsatzezu agian lehen esan duzuna urdinek pilota pixkat biziagoa behar dutela, ikustea dominatzea dutela, ez? Tanto gehienetan, ez? Igual pixkat pilota biziago batekin, igual min gehiago dezakete, edo... Bai, nik uste, Santestebanek erakutsi dela, ez? Pixka bat atzean eskuinez bat ez ere biziago jotzen duela, eta baliteke bigarren parterako utzitea izatea pilotaren bateko eta hori izatea bere izateko, baliteke, usiko dugu. Gainea, behaiek atea dute pelota? Bai, behaiek atea dute eta gero eskorentzako nintzango da, ez dute aldatu eta. Aran barrien sakea. Sake hona da. Eutxarruetak.
Txoko Ñakua, Apolazak hortik atera, Nantxo da Sant Estebanek, Ñaku, Arroitak, jogatzeko daude bai atzelariak, Behatzi eta 8, horriak aurretik. Hortxea Paolaza txoperen epaiarekin hitz egiten zion. Pilotan inguruan ematen zuen, baina pilota eman dio eta sakea egitea. Lau pilotariak. Badoa Paolaza. Sake luzea, Mucharrera. Kontzien dikak. Paolaza eskubiz. Ongi. Sant Esteban, Kozin. 8. Bai, nahiko bankailen jodu pilota. Eta atzetik aurra joan eta eskuan ongi sartu zuenean behera. Bikantoko aldea gorrientzat. 8. Etxeena ondo etorri zaie. Zabado Hernaniarra. Sartutza berriro ere. Ezkerrez Sant Estebanek, ireki. Montan kanpora. Ematen du atxedena ez zaiola guztiz ondo etorri. Sant Estebanek. Eta 3 aldeko tartea, partidu honetan alistea. Hortxe da Xabi Paolaza. Erize esake duzea, baina Aranbarri Ernest egon golea zerantzuteko hanketara. Ireki, hortxe da Mikel. Arreta. Ea Sant Esteban. Motivatu, moldatu da. Ezkerra zengoan. Eutxi. Aranbarri. Inoz ongi Paolaza. Atzera. Egen dika. Uztu. Paolaza dira. Jo. Ziziko zato. Ongi harrita, etxetik aurrera. Sant Esteban. Berriz ere Sant Esteban eskubiz. Pilote ban. Jarraitzen dute. Horrelariak bide nahian. Oaintxe esatu da Xabi. Atzera berriz. Gainera berri. Ea Paolaza. Berriz ere. Atzeratu. Pelota ingurutik. Eraman. Lizi, ezabalduz. Eskatu du Arroita. Atzera bertzea. Tartoneka garria, bi atzera dintzat. Atzera Arroita. Eskatu du berriz ere Anderrek. Eta ezkerka alatza. Paolaza. Aigera etorri. Ia baingoan. Ireki. Paolaza eskubiz. Aranbarrik aukera. Txokan luze. Xabi Bikaina. Gozatzeko pilota Arroita. Hortxe kostatzen zaio apur bat. Arroita. Bain bai. Bai, bikain. Ez tanto nekarri bat. Bai, tanto nahi jokatzen ari dira, laurak ere. Amaiera ere unitzu dut. Sant Esteban. Ezkerkaletera. Eta... Ai, pena. Gutxi gati baina, gora joan zaio. Behatzi eta Maika. Bai, eta oso tanto garrantzitsu urdinentzat, bestera lau tantoko abantaia, atxeden bate dizatu zen, orain berriro sakea eta gerturatzeko aukera. Behatzi eta Maika. Aranbarri. Atera du. Sake ona. Horretak, zitzi, botera. Atzera. Ea Sant Esteban. Paolaza sartu da. Aranbarrik eskubiz. Horreta.
Kaso du. Atzera horretzeko. Eta bainoan, gainera etorri zaio, eta ezin moldatu. Bai, berak uste baina gehiago ibilizio pilota hori eta ez da postura moldatzeko gai izan. Tarte hartu dute gorrie, baina gainean dituzte berriro. 10 eta 11 honekin. Atera du Mikel. Bai, iruditzen zait arlo fisikoak ere zer esana eduki dezakela partio honetan, Bai. 11ana, partida pilotatua doa, bete-betekoa eta ikusiko dugu. Ea nola eusten duten bigarren zatiari. Justu gointxe hasiko da bigarren zatia, 11-11. Bikoteak, lanerdiak egin dituzte. Ea nor izten da Mikel. Atera du Aranbarri. Arroitak, jaso. Ezkerrez, indika. Arroita ezkerrez. Ireki. Duzte. Ongi izan duztean. Mikel. Arroita lauterretik. Esteban. Gozatu. Gora bai. Uri epaiek atxatuk eskua. Akatsa bain, hendik Sant Esteban. Bai, garbi izan da, bai aurrekoa arroitaren partetik eta baita azken aurre. 11 borre gaurretik. Badoa Paulaza. Luzea sakea. Ireki du, Sant Estebanek, batu da eskuinez Erreniarra. Orain, bai, barruan. Esku ditu hori da, Xabi. Eta baina barruan izan da bai. Zerka gauna. Ongi arroita ere, eskuinez. Zerratu. Aranbarri sartu da boleaz, izu gozatu. Eritza dintzaio, baina. Paulaza eskuinez. Aranbarri, bizi. Paulaza atera da, eta oain kanpora. Kanpora, eta 12. Eta bai, ja ikuste zaie neka aurpegia ez, lauei, ikuste zaie partio bizi da, eta tentsioa bai, ez, azkenen lehen puntua garesti da. Bai, eta azkenen lehenengo partio horrek beti zuz, tentsio puntua gehiago ematen du. Eta bueno, ikusiko du nola kudatzen duten. Oraingoz behintzat bete-beteko partioa da. Eharra, zun jotzeko, ez? Bai, orain akatsak iristen ari dira, etenaldi horren ondoren. Ea berriro partioan sartzen diren eta tantunak eskintzeko gai izaten dira, lau pilotaria. 13 eta 12, berriz ere gorriak aurretik. Presa Xabi Paulaza. Zelari utzi dio Aranbarri, Nikireki. Arroita. Sant Esteban ezkerrez. Paulaza, lauraino atera. Eskuinez, bostetik. Ea Aranbarri. Arratu arroita. 6-tik. Aranbarri, lauraino atera. Lanian, lau pilotaria. Keinua, eta etorri, Paulaza sartu da. Zerratu. Ea handika. Nahi galdi da. Ezkerrez. Besta negozatu. Etxi. Ea handika bain. Beste bat eskuinez. Arroita. Moztuain ban. Aranbarri, zerraidez. Eitzu eskuinez. Moldatzen ari da. Paula zabala aldean eskuinez. Arroita gatzera. Sant Esteban. Ireki. Eta sartzat eman dute. Bai, orain montan gehitxo.
intentzio guztiz bota du. Aurreko ongetera zaio, horrengo gutxigatik kanpora. Amairuna. Eta ikusten ari gara agian Arroita, ez? Ondo daola joku mota honekin horratzen, segurtasun horrekin, baina Sant Estebanek gehiago behar du agian puskatu, ez? Eta hor ikusten ari gara, ezin... Bai, nik uste, pelota aldatuko duten iruditzen zait tanto egiten duten urrinek. Zer ointxe bertan Sant Esteban ikusten pixkat nekatu zeagoa Arroita baino eta iruditzen zait orain parte honetan gaina hartzen ari zaila. Eta gorria freskoxeago ikusten dut, batez ere atzekaldean. Arroita ezkerra ez. Aran barri, bakarra gainatera. Txar, egin Ufatzeko bileta, Nafarrak. Ondio. Eta eraman. Zenerreza. Ipareta. Iritsiko da. Botera. Paula Zabera sartu. Inakua, ez osona. Boleaz. Indika. Paula Argi botea. Ongi atzetik aurrea. Arrimatu. Utxe du, bilan joateko zuen. Ai! Bilan joateko zuen. Amairu eta 14. Bai, bila joan izan bazen tanto erdia egina zuen. Baina botere etxonen du eta gero, Sant Esteban iritsiko den beldur horregatik eraiskatu eta txapal joan zaio. Hitz egiten nahi zian pixkat, bigote ordina, zait pelota gatik, baina jarraitu dute pilota harrinak. Eutxi, Arroita, Sant Esteban. Molatu da. Ipalo ezkerra. Sant Esteban, goiko txapara. Eta atxean eskatu du bai. Apur bat. Nekatua ez. Baina ikuste lan asko egiten ari da eta gazteen okerez banago bera da, laukotean. Eta apur bat nabaritzen hasiote den ba. Maos eta Amairu, eta bain sentsazioak jotzen dute bikote gorriaren pixkat hobeto daudela. Nagusiko dugu hendik deixente gehatzen da, 22 iristeko, eta ikusita nola doan partidua, hendik gehiago ez, Asier? Bai, azkeneko tantutan batez ere, ezin duguna, pixka bat Sant Esteban igual ikusi ditugulako pixka bat nekatua, baina hendikan partidu asko geratzen da eta gorri gauzak ongi egin beharko dituzte idazten dut. Ikusten nahi zeate hemen jende asko etorri dela gaur ere, pilotalekura. Ikusten nahi zeate Armaia berritu egin dutela. Eta uste 250 pertsona sartzen dira hemen Antigoko pilotalekuan. Eta ikusten dugu, ez? Azkenen oso txukun gatu ala, ez? Bai. Oso txukun dago. Esan diatenez, baina jende gutxiago sartzen da orain, hori pena, finaletan eta beti topera betetzen delako, eta ea aurten nola mondatzen garen, baina gainantzean, egia esan beste itxuro da. Prest dira lau pilotariak, hartu dute atxedenan, eta apalazak atera du Sakia. Eutxi Sant Esteban. Sartu da Xabi, sartu zan Mikel, golea Arroita. Sant Esteban, bitik, atzera, beste oleba da Tanderre. Mikel. Zazabaldu, baina hortxe da Arroita. Sant Esteban, moztu. Mikel Anbarre. Zabaldu. Kontatu da Xabi, ointxokoan. Hortxe da Arroita, leku guztietan dago. Eramandu hori Atzera, hori ere, goleaz. Irek Xabik eta... Bikaina. Eskumuturreko latza, ezker. Hemen ikusiko dugu. Meritu handiko defentsa Arroitak egina,
Gabe. Eta gero ongi aprobetxetu du, oso ongi gainera. Apa olazak. Atxeden eta gero... Tanto garrantzitsua gorintzat, Atxeden eta gero... Amasei eta mairu. Ea nola aurre egiten duten, Tantoni, urinek. Sant Esteban. Hola, está. Alamarre, idotarretik. Arroita. Arroio galdia, zabalean. Eutxe. Mantxokoan. Baina hortxe, arroita. Ongi mugitzen ari ba, Mikel, azken tantoetan. Alamarre. Lipareta. Arroita, iritsikoa. Niakoa, berriz. Eta bigarrenean. Oso ongi Mikel, azken bidenetan. Baina, ebai gorriek horiak gate, Oso ongi gurritza dutela kantxa eta arroita txokoa oso ongi gurritza da. Bai, eta gainera bikote bezala pentsatzen dut asko jokatuak ez direla izango, bat Hernandez izan eta beste Arrigorriakoa, baina oso ongi elkarratzen ari dira. Ba, 14-16 eta pilota harriñakin. Sentsazioa dia bagian beste pilota batekin din gehiago egin dezaketela, baina... Bai, Augusto hartu dut ez Bai. Azkoitarraren sakea. Azkoitia aipatu duzula bada, beste jokalari profesional bat futbolariak asuntan Aramarria bizenarekin aritz. Ez dakit, zer izango te direnez, Leganesin jokatzen du bat. Ez dakit, Sant Estebanek eskui hona bota du. Sartu dudan berre. Eskuiz. Namarrik atzelaria dutzi. Bola zazkinaz. Barrura egin dio. Bola zakaukera horrengoan. Ikaina. Ongi baliatu da. Ikaina eta tanto garrantzitsua. Amazazpi. Eta 14. Mentxik uste dut, pixka barrura egin diola. Bai, pixkat, aipatu eguna Sant Esteban ere orain ja mugimendutan eta nabaritzen zaio, pixka gehiago guztintze dura. Eta baliteke orain zuloan, txokoan, min gehiago egitea golgoza. Hernani arroan esake. Arrezko bikaina eskudiz. Ea Sant Esteban. Ez duzu duzatu, baina guzti da pelota, legutxarrera. Berriz ere Sant Esteban. Jolaza. Zera bota nahi. Zera arroita. Eskuinaz, gozatzeko pilota. Zerrian. Jolaza. Koinireki. Aramarri, gora. Mazortzi eta 14 eta Egian keinu hori, desesperazio keinua, emateko ez, Aranbarriren alde, ongi jogatzen da, ez? Bai, Mikel oso jogatzen ari da, baina bazekien tanto garrantzitsua zela eta ni uste tene hartu dela, gora joan izan. Apalaza, lau tantako aldea, eta lau gehatzen zaizkia, goita bire iristeko. Arroita. Ezkerra Sant Esteban. Atzera. Ongi Nazarra. Nekixatirekin, Mentxarritik, Gura erra, zenduzta, Aranbarri sartuko da, nekua, hortxe da arroita. Gainera, atzera Paulaza. Zein ongi ikusten duen, zuloa eta zein ongi betetzen dituen zulo horrek, handerek. Eta bai. Ikaina! Klase ondiko tantoa, Mikel Aranbarri. Ikaina, Mikel. Temple hauki behar da horieteko, Olako momentu baten, Bai. Goxo, nola ikusten egian, Bai, baina oso ongi jokatzen dira Mikel, eten aldetik bueltan, hau sart eta baina jokatu behar du. Eta partidu ona jokatzen dira iruditzen zait. Hama bostetan mezortzi. Jola zaganxo. Arroita, bateretik. Estanek. Eta...
Bukatu du Xabi Paulazak. Erra. Etzen erreza ere, salto txiki bat eta guzti. Ematezu nurrun zehola, ez? Bai. Hortxe. Bikaina. Hemeretzi eta maus. Gorriek behaien aldetxo egin dute. Eta ematen du urdinentzat, zaila izango ala. Ikusiko dugu. Mopa pasa dute, ezerdiak kendu dute, eta Paulazak aterako du. Sake hona. Eitxe handikak. Bukaldi aurrera ere txokoan, eta ezin Mikelek. 35. Nik ustea Paulazak duen ezkerra airearekin, ikusita horrela sakea osongi luzatzen ari dela. Airera joan berreko pelotak dituela horiek. Min gehiago ingo dira, iruditzen zen. Bada Xabi. Santistebanek jaso. Ez gozatu bengoen. Ez Farri. Golea zabalea. Hortzi da Santisteban. Arroita gatzera. Goleaz jaso. Paulaza. Hori hobea. Hortxe du. Ai. Arroita. Jokaldi egin eta gero. Beste jokaldi bat egin nahi. Gehitxeo. Santisteban ezker goleaz. Ai. Gero toitzegu. Bai. Hor ikusi du, zabal guztia ikusi du, garbi. Eta ben ezkera goleaz ezin. Bai. Zelari Nafarrak. Tentaldeare utxi. Eta 21 batera iritsi dira, gehien goldearekin. 6 tantu goldea. Azken sakea, Xabi Paulazarena. Itxi Santistebanek, Bukaldi Harriz ere txokoan, eta hortxe aurkitu du altxorra, azkeneko tanto hauetan, eta 22-25, Paulaza eta Arroitaren aldea xeo. Bai, azkenean, esan duguna, partidua lehenengo zatian oso gogorra, oso lehiatua, bete-betekoa, eta gero bigarren zatien, nik uste fisikoak bere zer ikusten duela, Santisteban ingurutzea apur bat jetxe egin dela bat ere fisikoki, eta horren ondorioz gorriek lan oso txukun bat egin eta serioa partida iraztea lortu dutela. Oantxe elkarrizketekin goaz, eta segituan gaituzu bueltan. Baina,
Bueno, hementxe gaude Ander Arroitarekin, lehenengo partidoko atzelari irabazlea. Bueno, Ander, zorionak. Bai, eskerrik asko. Bueno, lehenengo zatia, partidoko 3 laurdenak oso gorra jundia, eta azkenean gehiengo abantailarekin, 22-7 tantuko aldeakin, garaipena lortu ez. Bai, hori da ez. Lehen da bitxeko zatia hori oso gogorra izan da, eta bueno, hori. Azkenean beharrin de, hortu dugu hobeta bire heltzea. Bueno, ematezun leku guztietan zinala, txokua oso ondo kubritu duzu, eta bai urdinentzat bazael ez, gero bai hemen airez ongi, batzuk juntzezizu gora bolea zeo, obera, eta baina ongi moldatu zea bai defentsa lanetan atzetik ez? Bai, hori da ez. Partiu aurretik esan diot lagunari, Aranbarrik gantxo sartzen denean, bera Zabelea eta nitxokoa joango garela, eta bueno, hori. Gauzak ondo atera dire eta horrez zaitik pozik. Lehenengo aldia zen Paula Zarekin jogatzen zenuna? Bai, zenda bizi. Bai, ze guri ematezun oso ondo konpaginatu zeatela, eta egia esan eskertzeko bai espektakula eman dizulako. Bale, eskerrik asko. Zorionak eta hurrengo arte. Oain bai Xabi Apaolazarekin egongo gea. Xabi, zorionak. Eskerrik asko, Ander. Lan askoko partida, azkenian 7 tantuko aldea, baina denba guztien hortxe juntzeate, 1, 2, behaiek aurretik, nola ikusi zu partida? Hasieratik oso gorra izan da, ez? Egia esan asko gargatu teatzean, da nik Anderri laguntzeko aukera gutxi eukitut. Da, nunean saiatzen nintzen aurren da muitzen, baina pelota gutxi eukitut. Eta egia esan nire txispa gabeta ikusi naiz, da duna aurrian angulok eta bilatzen saiatu naiz, da nik hor ustez mina indeula hor. Bai, hor, ematezun azkeneko tantutan, pixkat Santesteban, pixkat nekatua zeola eta txokuan, ez? Aurkitu ezuela hor altxorra. Esan ez, oso gorra izan da, Anderrek kriston partien du, ez? Nei kantxa oso ondo kubritu ja, Zabalare ondo, txokoare ondo, eta nik uste Anderrekin duen partida oso kompleta izan da, eta Santesteban behan nik uste bukara alden pixkat bete indala, porque azkenen hemen bero desente iteu, eta nire hasiera sartzea da kostatu zait, asko bete naiz hasiera, baina gero sartu ganean partidon dago beto esio. Bueno, ze sentsazioekin gatzezea, hemen hainbesteko jendiakin, Antiguo beti berezia, nola pasa ezu gaurko partida? Nunean, esan ziatenean, kriston poz hartu nuen, ez? Azkenean, hemen txikitan, beti hemen egote ginean ikusten partidok, azkenean gu hemen jokatzea oso pozik, ez? Da, egia esan, partiduakin dena oso guztu datea, baina, bintzat, puntu datea dugu importantena dela, eta oso guztu etxea. Xabi, eskerrik asko, eta zorion eta sei lanean.
bad girls make them say wow, wow, wow. Bad girls make them say wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Make 'em say wow, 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 wow. Make 'em say.
Hementxegea bueltan, bigarren partidoko lau protagonistak beroketa lanetan, pilotak probatzen. Alde batetik Josu Olaetxea eta Unai Albeniz, eta bestetik Sergio Gutierrez eta Aingeru Bernaola izango ditugu, hemen Antiguoko pilotalekuan, nagusien mailako partida, Xier. Bai, eta bueno, partidu oso interesgarria, izango goz nago ikusteko, eta bueno, esan duguna, lehen partiduen esan duguna, hemen pilotaleko honetan, dena aldatzen da, pilotak aldatzen dira, eta zen modatzen dira lehen partidu honetan. Bernaola aurreko urten txapeldun horre, atea zen promesa mailan, Ikerrei gurenekin batera, eta egia zen txapelketa oso politxa entzun, eta ebai da pilotari bat, frontoi hau ondo etortzen zaiona, azkenen airez eta defenditzeko oso ongi moldatzen da, eta bueno, ea aurten nagusien mailan, nola Gutierrezekin, nola moldatzen da. Bai, zugu zen bezala, ja esperientzi izintia duen pelotaria, eta bueno, askotan horrek ere asko bari zuten dut. Bueno, guazen ebai tabernei aipamena egitea, eskerrak eman, bai Jose Mari tabernari, Platerori, Bodegon Antibo, Malandrino, Trikuarri, Danena, Antzara, Olillos, Bar Luis, Espaldiko, Urgain, Araz, Bentaberri eta Zarika. Eta ere eskerrak eman edizkiogu hemen egunero zozketa produktuak zozketatzen ditu enpresei, hemen txakau Mahala eta Euskal Sagardoa eta Mikel Arategia eta Inurrieta Bodega y Viñedos. Bueno, eskerrak eman dizkio eta guazen pixkanaka ja partiduan zentratzea eta zein dugu Bernaola aurreko urten bai hemen paper oso ona egin zuela eta Josu Olaetxea lehen urten ere azpirotzekin uste jokatu zuela eta lan oso txukuna egin zuen. Bai, gogoan dut, Bernaolak zelako txapelketa egin zuen. Eta bueno, nik uste aurten ere gogo izango dela, nongo txapela ateratzeko bat du, txapela oso preziatu dela Antigokoa, oso handia duela eta hori nabaritzen da piloterin artean. Eta hemen nagusien mailan agian bikote bat, ematezun favoritotzat, jende askok favoritotzat jotzezuna, baina horiek bai galdu egin zuten atzo eta hemen Antiguo goriaka, azkenen parti guztik esatezuna, azkenen frontoi desberdina, mundu desberdina guztiz eta partidua jokatu beharra duela. Bai, eta batez ere hasierako partidu hauetan, gero, txapelketa aurrera joan ala ikusten da, ze joko puntuten dauen pilotariak, ze modatzen diran pilotaleku eta pilota berritara, baina txapelketa hasierak, sorpresetarako aukera handiago ematen du eta partiduak irekiago izaten dira. Jarri dituzte kartelak, Antiguako pilota zaleok, eta hemen txoatoz bi epaiak eta lau protagonistak, eta aurkezpena entzungo dugu Inigo Bianaren eskutik. Bueno, ja promesan mailako partiduaren ondoren, orain ja elite mailako partidua, hau ere ligaxkakoa. Eta ja aurkeztuko izkizuet, lau pelotariak ja jokatzeko prest daude eta. Beraz, gorri zaiduko dinak lehen ja bizi aurkeztuko izkizuet, aurrelaria Unanukoa, Irurtzun klubekoa, 24 urte ditu, bera da, Josu Olaetxea, txalo bero bat berezako. Bere azelaria Aiakoa da, aurrera Tolosa klubean dabil, 21 urte ditu, bera da Unai Albeniz. Txalo bero bat bereza. Eta urdin ez zaituko dienak,
El delantero viene de Logroño, es del club de San Cosme, tiene 23 años y él es Sergio Gutiérrez. Un fuerte aplauso para él. Eta bere atzelaria Mañariatik dator. Lea Ibarra Motroio klubekoa, 20 urte ditu, eta bera da Aingeru Bernaola, beste txalo beroa bereza. Zorte hon. Aurkezpenak egin da. Eta gaur arratsaldean ia leku guztitako pilotaria ditugu. Arabarrak falta. Bai, nafarrak, bizkaitarrak, gipuzkoarrak eta Sergio Gutiérrez Errioxarrak. Gero ere Jorge Fernández ere, txapelketan du. Eta hoxe dia Errioxa errepresentatuko duten bi pilotariak. Eta Sakia Gorri. Josu Olaetxea Nafarrak ateak lehendabiziko Sakea. Eta lehen partiduan Aranbarrek eta Sant Estebanik atera dute. Orain Olaetxea eta Albenizek. Albenizen zat uste zer lehendabiziko aldia izango den. Ikusi dugu nola moldatzen da. Txoperen epaia bai esaten atzelariak izan duela pilota botatu. Esaten duguna, hemen dana desberdin. Eta betiko ditura galdatzen zen aurretzen, Eman dio alden izan. Bernaola. Ezkerrez. Atzera Sergio. Bizi etorri zaio, Albenizi, eta ezin moldatu. Albeniz ere pilotari luzea, ezkerrez altura asko baliatzuna, eta bain ikusi dugu goitikan ez, jodiola. Eta bera juntzaia, ea konfiantza hartzen duen. Eta du Gutierrezek, Kosakea, gantzoa. Eta Bernaola. Golea Albeniz, bera. Bi eta huts. Aurreko partidaren hasiera gogorra izan da, eta hemen pilotaka gutxirekin, bi eta huts. Sergio eta Aingeru. Gutierrez. Hutsi dugu Albenizek. Antzera Gutierrez. Goleaz. Esto le bat Albeniz. Leku oso txarrera. Ondatu daunai. Igurezeko galdi egin. Txapala. Azken momentuan ez da ongi jarri. Pilota uste bien zabalera gogeratu zaio eta gero nik uste hilo bizi jako egitea joan dela. Horra egin du ere ez, hanken keinua. Bai, bai. Eutxi, Bernaola goti goleaz. Horatxea. Eraman Aingeru. Goleaz. Azte hotxe duen pilotak. Bai, jarra. Hortxe Aingeru. Unai. Ongi Bernaola. Bernaola ezkeraz. Albeniz. Horrariak itxoiten. Dio, Albenizek. Zorgan sartu. Eta Bernaolak ezin. Bina markadorean. Eta ikustea nola Bernaolak medidak ze ondo hartu da dituen, ze azpidikan jo eta goiko txapa. Luzegi. Esaten egon, ez? Azkenen Aingeru nola maneiatzen du, ez? Azkenen frontoia. Horrek urtean ja demostratu zuen eta ikuste zaio, ez? Bai, badira pilotaria gainera oso ongi modatze direnak, berez oso pilotaria direnak, normalean, pilotaleku luzean, igual golpe motxoagoa dutenak eta
eta pilotari segurua girena, Antigorako aproposak. Eutxu nahi. Bernola, zetik aurrea, Ikaina. golea, Zalbeni. Ezkerret, Sergio. Ezin, Albenizek. Bada hirugarrena. Ezin eraman. Aiako atzelaria. Lau eta bi. Hortxe da Gutierrez. Zetaman, zeratxe. Ezkerrez jarri da. Ongi du. Ezkerrez atzeratu. Ongi, Bernala. Berriz ere Zabaldu. Berri gainera etorri. Aldatu da. Sartuko da jokoan. Albeniz eskuinez. Zelariak utzi, bote txikia. Baina Albeniz gozatzeko boleta. Egitzarrera. Aldatu da. Zelariak utzi. Eta erri. Eman dio, baina. Egiko txapara. Bost eta bi. Eta ikusten da, atzelaritan Bernolak esperientzia hori agala eta Albenizi frontoia egiteko daula pixka, ez? Bai, beti izan duguna esperientzia horrek. Asko bari zuten askotan. Atera du, egiretzen. Eutxi Albeniz. Bernola. Berri dagona da, lehen partiu baino azkaragoa dela, bigarren hau. Bai. Albeniz, lautik. Eta oso ona. Barruan. Beste bat du jotzeko. Bernola. Gutxi. Eraman du Bernolak. Latxea, lautik, ezkerrez. Eraman. Josu. Zotu. Beste bat ezkerrez. Eman, zelariak utzi. Bernola. Rote ingurutik, moldatzen, eta Albeniz. Bai, Barruan. Hola etxea. Atzera. Bernola lanean atzetik. Ikaina orain. Eraman hori ere. Etxeak, jokaldia egin nahi. Seigarrena, urriintzat. Eta denbora eskatute, eta Bernola lan egiteko dago, Nik uste ongi torreko zaila atxeden hau, ez dira bereik nahi bezala sartu partiduan eta ongi hartutako utxartea. 6 eta 2, eta sentsazioak bai urdinen alde ez. Baina, ea. Bai, hasiera honetan gorrianeko galtzei hasi dira, eta beste munduko gauzarik egin gabe, bueno, hasieran tarte polita. Segurtasun hori azkenean, ez? Bernolak azkenen tanto honetan erakutsi du horretzetik lan egiteko daula, ez? Eta azkenean agian opari batzuk, ez? Dituzte gorriak. 6 eta 2. Eta ikusiko dugu ea pelota aldaketa dagoen partiduetan, porque hori izan da, horreko partiduan ez da pelota batekin jugatu dute. Batekin hasi eta arekin jugatu dute partidu guztia. Hori ez da askotan gertatzen, Ez da askotan gertatzen. Eta hemen jendea urruinen alde. Jendea buiak urruinen alde. Urruinen alde, ba. Erronkaka. Hoxe, 6 eta 2ko aldeakin, errexagoa, ez? Urruinen alde jartzen. Ez da Pres lau pilotariak, dio pilota Albenizek Gutierrezi. Barrio xarra. Hola etxea, zeta manu. Gutierrez zagatzera. Albeniz, 6-tik. Gure esatu gurea. Hola etxea. Zelariak ditzi. Albeniz. Bernola. Latxea ezkerra ez zurutik. Berriz ere atzera. Duki jotzen Bernola.
Kontraotea, izasartu Ikain. Albeniz. Baina aurrera atzera, baina berriz ere moldatu. Eta lan egiteko dago baina Bernalda. Atzera berriz ere, Albeniz. Boti oleaz ezin. Bai aurrera atzera, eta azkenen boti oleaz ezin, ez? Montezun leku bazekala. Bai, hiru pilotak oso zaila eman ditu, eta bi gainera eman ere. Baina nik uste gutxi dela pixkat gorriekin morten jokoa, ikusi da. Biak ere atzeraka jarratzen baute mina egin dezaketela, eta horatzetik irarik egitik ez dago. Albeniz. Zatu du dago ere, baina... Baina horrelako pariekin zaila da. Ea. Bi izan ditu errajoak eskubiz, baina bat goiko txapara eta bain gora. Zazpi eta hiru. Albeniz. Eman du horrezkoa. Entrezek, atzelari haute. Eta nolak atzera. Gutxi. Hortzi Albeniz. Bernala. Zaitxea sartu. Zandu Gutierrez. Golea lekura. Gutierrez eduzi. Zabal. Eutxe. Jokua. Eta bigarrenean. Garbi. Hor. Bigarrena. Berdinentzat. Nintxe guztien egia. Egaldia. Azea ongi moldatuan hor Sergio Gutierrez. Eskubiz. Jada hori egiteko lurretik. 8 eta 3. Azkar doa partida hasiera. Eta pixkanaka alde hartzen urdinak. Sota manu zela etxar. Ezkerra ez Bernola. Albeniz. Eskubiz. Bernola. Rematu. Atzera Gutierrez. Sartu da, bai. Hanketara iritsi zaio laixeari eta 9 eta 3 talde garrantzitsua hasier. Bai. Batez ere nola lortua izan den ikusita, Gauza handirik egin gabe. Zuzen jokatuz eta gorrien opariak aprobetxatuz. Goleaz Josu. Gutierrez. Atzera. Utsi Albeniz. Sergio. Gezi ezkerrez. Atzera Albeniz. Utsi Bernala. Ongi. Bernala, bezetik horrela. Albeniz, ongi eskuinez. Ezkerrez Bernala. Bai gozatu da. Eutxe engel. Beste bat eraman dago. Lau eta beheratzi. Eta oso zabalea egin dio. Bai, nik uste aire jotzeko pilotaka zuela, aurreratu eta boleaz ongi eramango zuen, bolea hona du gainera. Baina bote egitea erabaki du, botea egiten ustea erabaki du eta gero ezin izan du. Laguarrena gorrintzat. Ea orain sakea aprobetxatzen duten. Erdiko sakea, zerzo galduta. Albeniz. Ezkerra ez Bernala. Estatu du. Llama. Batxea. Zabaldu. Berriz ere Batxea ezkerra. Albeniz. Golea. Aprobetxatu baino Batxeak. Gutierrezek aukera. Zera. Bernala, ustarritik. Zelariari utzi.
Hortxalbeni. Ezkerreratu zaio. Sergio. Golea. Bestea jotzeko. Aukera, eman dio. Txunai. Ezkerraz jarrik dagoen. Beste bat, dituretzen. Berriak defentsan. Hortxalbeni. Golea. Gatxe askunean zirukorretik. Nola ezkerrez, ezkerrean. Atzera, airez. Eraman. Horatxa. Zukaldia, bipareta. Eutxi. Goleaz ezin gozatu. Bernola. Jogalde egin nahi. Orain arteko tantori politera. Albeniz egatzera. Moldatuko Bernola. Gora, larruan. Larruan. Atzera Albenize. Sergio atera da, baino. Txea Bernola. Inakoa. Ederra. Zen ederki pausatu duen. Ikain. Eta gorrientzak konfiantza hartzeko tantua, ez? Defentsan ia tanto guztia, eta azkenen behaile bukatu, eta erremate eder batekin, ez? Eta nola bukatu gainera, hilda utzi du. Bost eta bederatzi, arna sartzen, lau pilotariak. Ez baitu, tanto honek. Esan du Josuela Etxea, eta bidean da. Atera du. Sartu da. Erranetan, Ez duen erresa ematen, pareta jo ote du. Ikusiko duen, Moldatu da. Ederki. Seigarrena horrientzat, partidan sartu nahi dute. Zera una jarra. Normalak jaso. Albeniz. Zeratu. Utsi Bernola. Sartu da Etxea, diparita. Zera Sergio. Albeniz. Bernola. Erraso da, ezkerrez. Eta defentsatik ia eraso da. Datu da Etxea. Gutierrez. Golea. Atzera Gutierrez. Sotaman ez baina. Eskuin sotaman ez. Kolpe guztia azkera, mentidan. Atzera Bernola. Lekua du. Eta... Ezin. Amarreta 6. Gutierrez eta Bernola tantua. Beste tanto hor bat, Eta pelota, bueno, bain urdinek atera dute beste bat. Txatzen nuen berdinek, Zigo zela baina, Zerri patxetan ikuste Gutierrez. Atera du. Bipareta, ikusi zailo emotua, baina ederra, Denok ikusi dugu, Ikusiko dugu hemen. Pikain sartu du efektua eta... Ikustezan hor, bipareta baino bai, baino ederra, Ederra. Lan erdiak egin dituzte. Gutierrezek eta Bernolak. Iritsi dira hiru tantora gorriak, baina berriz ere bostera joan dira urdinak. Bernola. Albeniz. Ezkerrez jarri. Zelaria utzi dio, gozatzeko bilota. Dio, lekua du Bernola, baina muti goleaz, lekua. Zazpi eta maika. Eta pixkanak ematen du Albeniz, pilotarekura egokitzen da hola. Eta bizkarra erakusten, Bernolari. Golea Sergio. Gozatzeko pilota Albeniz. Baina zaio ondatean. Bain bolea. Sergio. Beste olea bat Albeniz. Bernola. Ezkerrez.
Zeka, zera, zer bizitasuna. Goldatu, da? Ireki. Golea barrura, hortxe da nahi. Zer egingo du? Tanto bizia oso. Bai, barruan. Ea Bernaola, atzetik aurrea. Josu. Golea ona. Ireki. Eta kanpora. 8 eta 11. Eta bete-beteko tantoa, joaingoa. Korrien alde erori da eta berriz ere 3 tantora. Urbildu dira. Bai. Badirudi partioan sartzen ari direla. Albeniz. Zubiz. Aingeru. Zingeragin. Unai. Bernaola ezkerrez. Zera Albeniz. Zerariak begira. Sartu aletxea. Bipare da egin entzun hor. Bai, ez aukera proposa, ez da erabakia ere, gainera Gutierrez ez ustean errapatu, jo ez duenean. Gainean zuen gaine. Bai. Gainera, pilotaleko honetan edo proiektonekin bolea bipare eta tanto egitea oso zaila da. Hemen azkenen bipareta hori efektuak egiten da min, ez? Bai, efektorekin bai, baina boleaz ikaragarri eman martzaio, ez dela pilota bertan geratzen da. Askoz ere efektiboa da, gantxoa. Bigarren ez, gidatu dira gorriak. Bai, tanto garrantzitsua zen beraientzat. 9 eta 11arekin eta sakearekin horxe jartzen ziren. Orain 8 eta 12 eta sake urdinentzat ikusiko dugu zelan iritzen diren laurak. Bai, uste du urdinak lan egiteko daudela, ez? Baina gorriak, hori ez, diferentzia azkenen behaien akatsa bat direla, ez? Bai, hori da, hasieran batez ere, orain azkeneko tanto aukenduta, beste itxura bat ematen ari ziren. Eta bide horretik jarraitzen duten, eta pilota partidu eder bat ikusten dugu. Ikusiko dugu, gutxi ikusten duzue, gau protagonistak arna sartzen. Taktikaz hitz egiten, eta lehenengoa kaltsatzen, Baitxea eta Albeniz, jarraian Gutierrez eta Bernaola. Sakea Errioxarraren alde. Eta ze ohitura, beti atzelariak hartzen duela pilota. Mikel Txoprena epaia esan dio. Unai Albeniz. Zora no zola etxeak eta. Gozatzen ditu horrelakoak, ez? Oso librea da jotzen. Bai. Mairu eta 8. Bada, Sergio. Goleaz. Ez da kikiltzen, baina 3 akats nabarmenez. Bai, 3 akats nabarmen boleaz eta Larrutik ordaindu daitezkeen akatsak partidaren amaieran. 14 eta 8. Askotan zenbako osatzen tanto bakarra egitea eta gero zer gutxi hiru galtzea. Eta beste da sakez? Eta laugarren orain. Eta gorriek eskatu dute 8 eta 11arekin, ez? Ez 8 eta 12. Gutierrez. Zelariari utzi dio. Albeniz. Eraman. Bernaola. Kontua du. Goitikan nahi izan dio Albenizek eta oso denbora gutxian lautan duto. Lortu dituzte eta 8 tantoko aldea. Urdinentzat. Asko egin gabe, tarte handia. Sakea osona, ondatu da, Aiarra. Bernaola ezkerrez. Bikaina. Hau merituzko tantoa. Ematen du buskatu da, ez, partida. Bai, eta pena bada, ez? 8 eta 11 eta Bazilibien partidan sartzen ari zirela, 3 tantora, ongi jokatzen, eta
eta denbora oso gutxian 6 tantoko tantoiara. Golea zela etxea. Mutur ezen, atzera. Golea zelango dio nahi, iek, baina Katigatu egin zaio. Bai, partidutik atera eta ikusi ditut orain gorriak, biak ala biak. Zer egin ezakitela. Eta Gutierrez azti, sakea ateratzea, den bailen, osongi. Gutierrez. Sake luzea. Eta zin. Mina egiten. Eta berriz ere. Bai, atxeen eskatu dute, ongi eskatua, lentxea gore nik uste dute martzera, baina zenbat minutuan joan dira 8 eta 11 emeretzi. So denbora gutxian. 12 eta 8 denbora eskatu eta 19 eta 8 eta beste hirugarrena horreintzat. Eta sentsazioak partida ia bukatutzat, baina ikusiko dugu. Buruz buelta emateiten, bai Olaetxeak eta bai Albenizek. Tanto jara bat lortu eta partida itxuratu ezaketen, ze azkenean hemen hiru bikoteko multzoa da eta tanteo azkenean garrantzitsua. Oso garrantzitsua. Askotan, esan duzuna, ez da gakiten, zenbatereko beharra izaten tantuena eta batez ere, mende aurrean dituzen bi partiduetan aukerak eta bizirik mantendu alizateko, 15-16 tanto egitea komenio entzat, gutxienez. Horri usten duten eta tanto. Garaipena urrun ematen du, baina helburu hori jarri ezakete, ez? Beraien burua. Bueno, 19 eta 8. Gutierrez press sakerako. Gorriak utxeiten. Eta da usartzea. Eta sake bizi bat. Atera. Golea Albeniz. Gutierrez jarko da. Eta ezin Olaetxea. Eta 20 garrena. 20 eta 8. Eta gorriak guztiz aterata. Bai. Eta partidua instant batean hautsi da. Gutierrez. Epalde egin nahi. Olaetxeak atzeratu. Bernala. Eskunika ederra. Albeniz. Bernala. Zendu. Olaetxeak atzera. Ezde gutxarretik. Bai, bainan. Gero zerbizi zabalera. Baina etorri. Olaetxeak aukera. Errebotera. Zuzen. Hala! Erreboteko txotxean. Beratzi eta 20. Ez dakit kameran ikusiko da, baina zenen politia izan den, nola geratuen hilda pelota txostean. Hor, bai, Bikaina. Ez da askotan ikusi hori, Ez. Errauteko txostean. Olaetxea, pilota berria kantxan. Albeniz. Aingeru ezkerrez. Zertatu Albenizek. Atera Sergiok. Goitik Albeniz ezin. Eta beratzi. Eta urdinak, pelota erdinakin jarraituko dute. Ez, ezkenean ez. Eraien atea gute. Solaz txikiak izan dute, baina ezkenean. Gutierrezen azkeneko txakea. Golea Olaetxea. Gutierrez. Bizi, hanketara. Opareta, Josu. Hor, oinera. Otxea, Bernala. Honek iriki. Barrun. Eta tanto. Eta bederatzi. Gutierrez eta Bernalak. Garaipena eta
tanto en aldea oso garrantzitsua, bai garaientzat eta galtzaientzat, ez, hurrengo partiduan ia miraria, ez? Bai, eta hausnarketarako partidua horientzat, ez dute hasiera eman partiduari, gero, bazidiru, partiduan sartu zirela, 8-11, gainera 3 tantora jarri dira, ongi jokatuz, eta hor, bolea bipareta bat egiten saiatu daula etxea, oso gaizketen zen hor, atxeen bat eskatu dute, eta hortik aurrea, instant batean, bikote bakarra egon da kantxan. Bai, hori izan da, ez? Azkenean, 8-11, beraiek beraiek eskatu dute denbora, eta azken partziala 10-bateko izan da. Bai, alaxi izan da, eta partziala baina gehiago esango nuke nola lortutako partziala, oso denbora gutxian, akats asko eginda gorrien partetik, eta apena izan da, baina, esan duguna, hausnarketarako partida eta ziur hurrengo partida hobetoko jokatuko dutela. Hoxe, nagusien arteko partida, baina elkarrizketak izango ditugu, eta Xer, plazerra izan da. Plazerra dira. Lehenengoa oso gogorra, biharrena hoxe, pixkat falta izan zaigu, ez? Zehoze? Bai, lehenengoa oso gogorta lehiatua, bazirudien gaur behandu afalduko benula, baina bigarrena oso azkar joan da, eta datorren astean beste bi jaialdi politi izango ditugu eta egia esan gogoz partidu ikusteko. Arki, baina elkarrizketekin guaz. Eskerrik asko, Xer. Bueno, Sergio, zorionak, felicidades. Teníamos la duda a ver si íbamos a hacer la entrevista en euskera o en castellano, pero bueno, al final te has decantado en hacerla en castellano. Muchas gracias, sí, mejor así. Bueno, de vuelta aquí en el antiguo, partido al final con un resultado bastante amplio y bueno, 22-9 y la verdad que es un marcador, ¿no?, que de cara a la clasificación que os favorece bastante, ¿no? Sí, la verdad que no esperábamos igual hacer este resultado, pero eso, cuando es liguilla y haces un resultado así, pues las cosas te ponen bastante de cara, pero bueno, queda un partido que seguro que es muy difícil también y si seguimos por esta línea pues tendremos opciones. Bueno, se te ha visto la verdad que muy vivo, luego con el saque también sabiendo, ¿no?, que aquí atrás se hace mucho daño buscando el rebote y al final pues eso también nos ha ayudado bastante, ¿no? Sí, aquí se hace daño con el saque, si lo varías un poco, ellos están incómodos, no sabes cómo colocarte a veces y por ahí hemos hecho daño. Quizás no estaba muy cómodo, pero bueno, cuando vienes a este frontón ya sabes que si sueltas la pelota pues haces daño porque la pelota va con velocidad y es un poco lo que hemos hecho. No ha sido, creo, un partido muy bueno ni con muchas pelotas ganadas, pero bueno, hemos ganado, que era a lo que veníamos y contento con esa parte. ¿Cómo es? Estás una temporada llena jugando en
en frontones diferentes, ya es al antiguo, es al final otro mundo, ves el ambiente, un montón de gente aquí también metido en el partido, ¿cómo lo has visto? Bueno, la verdad que me acuerdo de hace unos años que jugué y la verdad que siempre tengo un buen recuerdo. El frontón siempre está lleno, la humedad quizás cuesta un poco hacerse a ella, pero vienes muy a gusto. Sí que es verdad que cambia a lo que estamos acostumbrados, pero bueno, es amoldarte y se juega tan a gusto que encantados de venir aquí. Bueno, manos y todo, bien. Sí, quizás tendría que bajar un poco de taco para jugar en este tipo de frontones con este tipo de pelotas, pero bueno, he acabado bien, que es lo más importante, y a seguir. Sergio, muchas gracias y zorionak. Gracias. Hain aingeru Bernaola izango dugu. Bueno, aingeru, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, aurreko urten finalista izan zinean Promesa mailan, aurten nagusien mailan jokatzen, konta iguzu, nola izan da lehenengo partidua? Bai, abiso ostenien ja jokatzeko kriston ilusiño mosten, bakit pasan urten finalera aldu nintzen, da bueno, aurten be goguagaz ja jokatzeko, eta bai, oso gustu lehenengo egunetik, oso gusture, barrio hemen jokatzi. Bai, Mateo hemen daramazkizula 10 urtemen jokatzen, Mateo zu pelotai da kasi gora ez zaizu juten eta distantziak oso ondo hartu dituzu frontoi honi, Bueno, ez da, lehen trinketan igual orduek sartut eta bueno, horreik igual izen leke, baina bueno, azken hemen da jolasten apur bat ibilti eta bueno, oso gusture bai. Bai, igual ikusi dugu azkenen bi bikoten artean, azkenean zuek segurtasuna handiago izan dezuela, eta hortikan agian junda partidua, Bai, ez da, zigeren apur bat hor distantzia apur bat ataragu, gero hurbildu dire, eta gorra izen da lehenengo eta partidua, gero hor erdi inguruen edo, takadatxo bat indugu eurek faio batzukin dabe, eta bueno, hor lortugu, bentajatxo bat areti eta 22 eltsi. Da 22 eta azkenean behaiek behatzian gatu ja, eta selkatzeko azkenen finaurrekotara, tanteoa txapelketa honetan azkenen garrantzitsua izatea, ziruko multzoa dira, eta azkenen ia final aurrekotara urrats handia, ez? Tante galdetik oso ondo hau, eta biberatxe azkenen guretzako oso onuragarri zen leike gero iruko empate bat egon eskero, eta bueno, bai, oso posiko realdetik bai. Ingero, zorionak eta sei. Bale, eskerrik asko. Bueno, hemen izan dugu Aingeru Bernaola eta zer gehiago hemen Antiguotik, bi partidu eharrak ikusi ditugu eta urrengo astelenean izangoa partidua, urrengo astean bai astelen eta bai asteartean izango dira partiduak eta hemen YouTubetik ikusteko aukera izango zuen, bestela pilotarekura ebai gerturatzeko aukera. Ezer gehiago hemendikan, Antiguoko pilotalekutikan, agur bero bat, aio!